Kaixo nare super txiki eta super familia, zemu zaudete. Gaurkoan jolasaren garrantziaz arituko natzaizue. Badakizute, umei ezin diegula kristolako txapak bota ze lehenengo saldiarekin ja ondoren deskonektatu egingo dute. Badakizute, helduen eta txikien lotura, binkuloa indartzeko jolasa da modurik hoberena. Beraiek gainera bere kezkak, emozioak eta agertzeko bitartekorik ederrena eta argiena da. Beraz, erabil dezagun jolasa horretarako, gaina beraien garuna garatzen da eta azkenean ere trebetasun sozialak ere garatzen ditu. Beraz, erabil dezagun jolasa komunikabide gisa eta adi egon behatu bere jarrerak eta bere erreakzioak. Honekin guztiakin, eta gehiago itxengo zaituztet, azaroaren 5 arratsaldeko 6 nire doako online tailerrean. Ez galdu, izan ere, nahi badezu hau guztia hobetu, gure altxorrekin harremana, hau da txikiekin harremana hobetu, ekintzain beharko duzu. Venga, hemen duzu telefonoa, plaza erreserbatu.